Apa, Danel. Etorri. Arratsaldeon. Danel, zuk ere maite duzu boxeoa? Bai, asko. Zer da boxeoa zuretzat, zer eman dizu? Bueno, izan da, oin dela urte batzuetatik, nirekin egon den gauza garrantzitsu bat. Eta nire eguneroko ordu asko hartu dituen jarduera bat. Bai. Zuk esaten duzu, osasuna eman dizula, eta disiplina eta errespetua ere bai, ezta? Bai, hori da. Ni txikitan, gaztetan hasi nintzen, 14 urterekin. Eta boxeoan ematen da gauza bat, hezkuntza orokorrean ez dana ematen, eta da adin ezberdinetako jendea dabilela aldi berean. Eta horrekatzen zaitu asko. Alde batetik ardura hartzen duzulako, zu baino gazteagoa den jendea laguntzen, eta bestetik, jende nagusia daukazulako ondoan, behar denean, belarrondoko bat emoteko, eta zure tokian jartzeko, eta horrek asko laguntzen du. Danel, zu ere, Ander bezala, futbolean aritu zinen, ezta? Bai, hori da, bai. 14 urte arte, futbolean jolastu nuen. Eta, izan zen garai bat, ez nuen disfrutatu asko, eta nik uste dut horregatik bilatu nuituela beste aukera batzuk kirolean. Boxeoa esaten da asko, baina futbola da oso kirol lehiakorra eta din horietan nik uste dut jende asko daukala, nik behintzat itzein duan jendearekin, antzeko esperientzia. Lehia izugarria taldean, eta igual ez duzu zure burua kokatzen edo. Eta zure kasuan, amak animatu egin zintuen, bideo hori astera. Bai, hori da, berak esan zidan boxeoa zegoela, ni nengoen gimnasioan, eta animatu ninduen praktikatzera. Aitak ez zeukan oso argi, baina amak animatu ninduen, bai. Alderantzizko kasua, ez da? Alderantzizko kasua. Bai. Eta joaten da, ama zure konbateak ikustera? Ez da torri askotan. Ez, behin bakarrik edo etorri da. Ni nahiago dut ez be. Presio gutxiago. Zaiago zabe. Karo, bai, bai. Danel, probatu zenuen, eta berehala maite mindu zinen boxeoarekin? Bai, hasieratik. Horretan, bere papera izan zuen nire momentu horretako entrenatzaile, izan zana nire lehenengo entrenatzaile, eta berak murgildu ninduen boxeoaren munduan, eta niretzako izan zen oso pertsona garrantzitsua. Eta boxeoak zure ikasketak bideratzen ere lagundu zizun neurri batean? Bai, hori da. Boxeoak nik esango nuke daukala ezaugarri nagusi bat, edo nagusienetako bat, dela disiplina. Disiplina barik ez dago boxeatzerik. Azkenean kolpez ari gara, eta ez baduzu zure burua prestatzen horretarako, gero igotzen zarenan burrukatzera ikusten duzu. Ez dago atajorik, orduan hori hartzen baduzu, gero beste esparru batzuetan aplikatu dezakezu, ikasketetan adibidez. Badago esaldi bat bati baino gehiagori entzuten zaion, eta da, boxeoak salbatu nau edo boxeoak salbatu zuen pertsona hori, ez da? Zuri ez zaizu asko gustatzen esaldi hori, Danel? Ez dakit da ardura bat jartzea boxeoaren gain, nik uste dut norberak salbatzen duela bere burua, eta ez nioke merituak enduko hori izaten duen pertsonari, ez dakit. Gure gain dago baliatzea boxeoa, gure bizitzan gauza interesgarriak egiteko, edo aurrera eramateko, edo... Zergatik zarazu deustuko tigrea? Ez dakit lagune jarrita, ni deustun bizi naiz hor eskulturaren ondoan, eta garai batean lehiatzen nengoenean, goizeko 5etan korrika egitera irten behar nintzen, gainera dieta handiak egiten eta hori indarge, eta momentu horretan argiztatuta egoten zen tigrea, eta horrek motibatzen ninduen. Ikusi dugu, ez da, horre tigre hundi hori? Bai, hori da, eskulturaren izena da, deustuko tigrea, eta, horregatik. Tatuatua ere omen duzu, ez da? Bai, bizkarrean. Bizkarrean. Bai. Eta zuk ere garaipenak badituzu, Bizkaiko eta Euskadiko txapeldun izan zinen 2016an. Bai, hori da. Bai, urte polita izan zen. Nola gogoratzen dituzu garaipen horiek? Segulako urtea, oso polita. Gauza pilo bat ikasi nituen, lagun asko egin nituen, esperientzia zoragarria. Atzean utzitako garai bat, ez nuke nahiko orain hori, baino ez nuke beste dozergatik aldatuko. Esan duzu atzean utzitako garai bat, ez dut 2017an erabaki zenuen nolabait konbateak edo guztea? Edo beste bide batetik segitzea? Bai, hori da, beti mantendu izan naiz entrenatzen, gaur egun entrenatzu boxeo astero, baina erabaki nuen zentratzea ikasketetan eta beste proiektu batzuetan. Eta, geroztik disfrutatzen dut boxeoaz, baina beste toki batzuetan. Eta zeintzu dira zuen boxealari erreferenteak, zurekin hasita, Danel? Lehenik eta behin, zure aurretik zuk egiten duzun bidea egin dituzten beste boxeolariak, Andoni Gago eta beste batzu, baina nire kasuan Mohamed Ali bereziki izan da betidanik erreferente bat. Zergatik? Nire ustez oso ondo uztartu zituelako alde batetik arrakasta kirolean,
sekulako kirolari izan zen, diru asko egin zuen, eta bestetik gizarte gaiekiko ardura bat, eta behartzuen ganako laguntzeko grina, eta bueno, bere garaian borrokatu zituelako arerio harrinea, baina baita ere arrazismoa, eta gerra, eta beste hainbat esparru. Ander, zure referentea? Nik esango nuke ere, Andoni Gago, Kerman Lejarraga, nire gimnasioko David Soria, Cesar Núñez, kideak, nik esango nituzke. Esan duzu, boxeoa utzita jarraitzen duzula entrenatzen, eta hor bauzu proiektu oso interesgarri bat, Bilbo inguruan. Bai. Ukabilketan izena duena. Hori da. Zer da ukabilketan? Da saiakera bat, Bilbo bezalako zonalde erdaldun batean, oso giro erlasatuan eta disfrutatzeko gaztei bideratutako proiektu bat uztartzen dituena boxeo eta euskara. Dira doako klaseak, gazteentzako, aritzeko boxeoan, kirolean, eta itzaki horrekin pizka euskaraz jarduteko modu lasai batean. Eta haze kuadrilla, zagoeten hor argazkian, Bai, bagaude, bai. Talde polita. Neskak ere desente ikusten dira hor, ez? Gehiengoa dira neskak, bai, mutia baino gehiago. Eta zelan aritzen diren gainera. Beraz, proiektu honek lortu du hori behintzat ez da ohikoena, ez da? Hori lortu du, euskararekin harreman horrek behar bada ireki egin ditu ateak. Bai, hori da. Nik esango nuke gero eta gehiago emakumeak badaudela gimnasioetan, gimnasio guztietan daudela, ez maila berdinean, baino gero eta gehiago bai, zorionez. Eta kasu honetan proiektua bai, sorpresa hartu nuen, esen asmoa eta oso pozik alde horretatik baita ere. Esan dugu ukabilketan proiektuak boxeoa eta euskara uztartzen dituela. Zuretzat, Danel, lehen euskara hizkuntza arrotza edo zen, ezta? Bai. Baina, zer gertatu zitzaizun? Bueno, prozesu bat bizi izan nuela, joan nintzen Madrilera, eta bertan egon nintzen lagun batekin 3 egunez euskeraz bizitzen hitz egiten, eta pentsatu nuen hori Espainiako horre erdigunean egiten banuen, zelan ez nuen egingo Euskal Herrian, eta hartu nuen erabakia geroztik Euskal Herrian euskaraz bizitzeko. Eta zu diozu munduko hizkuntzari politena dela euskara. Bai, zalantzari gabe. Bai. Bilbon euskaraz kirola egiteko aukera bada, zuk hori eskaintzen duzu. Hori da. Helburua hori da. Ez da lehiatzea, ez da munduko kirolaririk onena prestatzea, baizik eta boxeoan ibiltzea lagunekin, gazteen artean, eta euskeraz noski. Zan duzu klaseak doakoak direla? Bai, doakoak dira. Non eskaintzen dituzu klaseak? Orain arte gara Begoñako udal zentroan, eta oin udaletzarekin hizketan nabil, toki berri bat, jende asko torri delako, eta arrakasta handia izan duelako. Ander, zuk ere klaseak ematen dituzu? Bai. Ze herritan? Ororbian. Ororbian. Zuk ere euskaraz ematen dituzu? Bueno, nik ematen ditut bere erderaz, baina, euskaraz jakiten jendearekin, hitz egiten dut euskaraz. Nafarroan, nik uste ezberdina dela, pizkat ezberdina dela. Baina, jende asko daki euskaraz. Nik esango nuke 60% euskaraz dakiela, eta ni beti euskaraz dakien norbaitekin ezin dut erderaz hitz egin. Eta zuk ere, Danel, somatzen duzu boxeora jende gaztea gerturatzen ari dela? Bai, gero eta gehiago. Bai. Nik esango, ez dakit esaten zehazki zergaitik, egual egon direlako boxeolari batzuk lortu dutela ospe handia eta oso hurbilekoak izan direnak, Andoni Gago, Kerman, Jon Fernandez, Naparrak bebai, eta horrek egin du jendea, ez dakit, hurbilekoago sentitzea igual eta animatzea gimnasiotan izena ematera.